Pues azkenean gu dugun hezkuntza sistema heldu zaigu inposatu Madriletik, eta ez ditu betetzen euskal ikasle bezala batugun beharrak. Azkenean adibidez historian, erakusten dakuten historia dago Espainiar ikuspuntutik inposatu eta nik uste garrantzitsua dela euskal ikasle garen heinean gure historia ikasi eta pastuen jakitea. Azken finean, Garazik aizten aipatu den bezala, hezkuntza sistema honek ikasle izategatik edo inposatzen dazkigu gauz betzuk da. Eta azkenean ikasleok iratzen dugun zapalkuntza eta aurreiteko ere sortu dugu talde hau. Eta iten dugu plangintza nazional nahiz eta lokalak ere, eta saiatzen gara gehiago igual lekauzen badire ikasleok iratzen dugun zapalkuntzei aurre egiten. Ze azkenean argi dago ere bai nazionalki zerbait inbar dugule, baina gehiago lokalki pairatzen dugun zapalkuntzei edo aurrein nahi dugu. Bai, nik uste azkenean txikitik eragin barra dugule. Ezin dugu jalortu nazionalki, bakotxeak bere ikastetxean ez baldin batu. Ze igual guz pairatzen dugu zerbait eta Bizkaiko ikastetxe batean baute bertze problematiken bat. Azkenean nik uste garrantzitsua dela. Azkenean ere igual biltzen garelaik ikasleak da, azkenean ere gustatzen zaigu beraien iritzi eta jakitea, ze igual guk ikusten ez dugun zapalkuntzak edo horiek dire pairatzen, orden horiei ere kasu inbar dugu eta zenbait injustizien aurren borrokatu azkenean. Egia da orai gaudela nahiko apal, laukide bakarri gara taldean, eta egia erran nahiko desmotibetok edo ikusten dugu gure buruez, ez dakik gauden egoerak ere ez daku bat ere laguntzen, eta hain militante gutxi izen eta ere gara pixke desmotibetzen edo, baina hala ere aintzinera eramaten altugun proiektuek eta bar saiatzen gara egiten aldugun einean, eta segurtasun neurriek eta ere bai kontuen hartuz, eta unen harire ere azken finean ikasle gero eta gehiago biltzen garela, orduan eta gehiago borrokatzen dugunen alde, eta Eta egia da elkartzen garela alare astero, aste hartetan normalki, eta hor nola gauden eta aipetzen dugu, eta zerbait pentsatu behar badugu edo, hoi aintzin eramaten dugu. Nik uste momentu hauetan zailtasun gehiena dugune dela egoera. COVID-en egoera, azkenean gaudelako mugatuek, ezin dugu gure ekintzak aintzinetera eman, ezin garako bertze klaseekin juntatu, ezin gara hemendik atra, ezin dugu deusin. Orduan nik uste zailtasun gehiena dagoela hor. Zuzendaritzakin azkenean ez du gain harreman txarra, nahiko ongi eramaten gara, eta gauzek eskatzen dugun momentuen baiatzerten dakute, gero egia da gauzituk ez zituztela betetzen, edo berte batzutako oztopo gehiago batzen dazkigutela, baina orokorrean ongi gauz gehienak aintzinen ematen altugu, eta orduen alde hortatik ongi. Zailtasun gehiena egoera, gaur egun bai. Gusten dugu azkenean pile bat kontraesan. Azkenean klasetan eta gara kristoen pile, gara 30, nahiz eta izan distantzia eta maskarilla pile bat gara eta hola. Eta azkenean, gero igual, guk nahi dugun gure ekintzak edo ezin dira aintzinetera eman, eta gero autobusian gaten gara inongo segurtasun distantzi gabe, eta adin guztietakoak nahasiek. Orduan azkenean ikusten dugu pile kontra esan, ze gero patiotan eta ere egoten gara bereixiek eta, baino juntetzen gara bertze klasekidekin eta hola. Animatzeko taldera sartzen, ez dela bertzen munduko ja, ez dela ere ez duzule jakin bar ere ez dakit Biblia ez duzu jakin barri ja taldean sartzeko, ez dela epaitu sentitu gara, azkenean gure bai garelako ikasketa prozesu batean ez, azkenean dire gaiak interesatzen zaizkigunek eta landu nahi dugunek, eta azkenean gu lan egiten dugule ikastetxean guztien dugun problematikak
horiei aurre egiten. Orduan, hortako jakimarra dugu ikasle guztien iritzia eta hortaz gomendatzen dugu jendea taldean sartzera. Problemik gabe, presionik gabe eta azkenean da talde bat anitza, denen iritzia kontuan hartzen dena, ez dugu inor epaitzen eta animatzen dugule denak. Taldean sartzera ez baldin bada, behinpin antolatzen dugun gauzetara eta agertzera. Eta azkenean, talde ere matea aukera bat edo eta kusko dutela azkenean sentituko direla gustorataz, eta azkenean denen artean ikintuguleko gauzek eta denen iritzi kontuan hartu. Eta animetzen dugule sartzera.